Ikastetxe bat modu askotan aurkez daiteke. Azpiegiturak, garraioa, formazioa, emaitzak. Baina guk ametsez hitz egin nahi dizugu. Amets horiek egi bihurtzeko bidearen lanketaz, ikasteko ilusioaz, pertsonen eraikuntzaz. Gure zentroetan doako autobus zerbitzua eskaintzen dugu. Gure jangelan bertako produktuak erabiltzen ditugu. Elkar bizitza positiboaren lanketa egiten dugu. Gure ikastetxeak biolentziari gabeko espazio bihurtuz. Proiektu pedagogiko berritzailea, teknologia berrien trebakuntza. D ereduan oinarritutako heziketa. Eta guztiak ere, pertsona askeak eta arduratsuak izango dira. Zoriontsuak, euren buruez harro. Izan ere, ametsak bete daitezen, ikasleak pertsona bezala hezi behar ditugu. Gainzurik eta Jose Mari Iparragirrek hori ahalbidetzen duen komunitate anitza eta euskalduna eskaintzen dute. Gurasoen parte hartze aktiboarekin, elkarlanean, eta hori guztia eredu publiko batean oinarrituta. Aurre eskolatik 18 urtera arte. Nolako irudikatzen duzu zure ametsetako eskola? Gainzuri eta Jose Mari Iparragirre. Umeak hezten, biharko gizartea sortzeko.